Arratsaldeko 7 puntuan gaur emango zaio hasiera maila nagusiko Donostia Hiria torneoari. Urtero bezala 4 bikote izango dira, bi finalerdietan banatuak, bi finalerdi horiek gaur eta bihar jokatuko dira eta finala berriz ostiralean hilaren 14ean jokatuko da. Gehiago luzatu gabe aurkeztu ditzagun zein diren aurtengo bikoteak, batetik Laso eta Iztueta ditugu. Binakako txapelketan iaz sekulako maila eman zuten, Iztueta atzean uda bikaina osatzen ari da, kolpea ederki tiratzen, pilota astintzen, askotan atzean dominatzen, ezker eskuin, ikusten da iraupen luzeko pilotaria dela eta aurrean haze aurrelaria, jarri dioten Unai Laso benetan deskribapeni handirik behar ez duen pilotaria, pilotari bizia eta uda ederra egiten ari dena. Laso Iztueta. Peña Albizu, berez Peña Mariezkurrena zen, bikote titularra, baina dakizuen bezala, Jon Mariezkurrena Gasteizko Andre Mari Zuria torneoko finalean Jon Mariezkurrenari kaioa ireki zitzaion, eta ondorioz ez duatano hirugarrenean jokatzerik izango, bere ordez Jonander Albizu sartu da, egungo atzelari txapelduna, aurrean Peña izango du, ea Jonander atzean ze berme ematen duen, eta aurrean Peñak ezinbestean asmatu beharko du, eta horretarako gaia badauka Tolosako aurrelariak. Ezkurdia Zabaleta, veteranoen bikotea, atzean Jose Javierrek aurrekoan gaitzeko erakustaldia eman zuen Gasteizko finalerdian, finala ere irabazi zute, baina orduko hartan ongi jokatzen ari bazen ere etzen amaitzerik izan, aurrekoan ikeragarrizko erakustaldia, eta Joseba Ezkurdiarentzat ere aukera polita dagoeneko, kerrezpanago, 35 urte ditu Ezkurdiak, jada pixkanaka profesionaletan urte gutxiago geratzen zaizkio Arbizuko aurrelariari, eta horrelako torneoak noski baliatu nahiko ditu. Bikote indartsua eta altuna eta Rezusta Gasteizen ezin izan zuten, finalera sailkatu lortuko ote dute Donostin, hori bihar jakingo da, baina badakigu naiz eta altuna ez den bolada ona igarotzen ari, badakigu altuna dela, sekulako pilotaria, atzean ere Beñat Rezustak bermea emango dio, eta hala badu Beñatek, beraz zer ikusten dugun bikote honen partetik, eta beti bezala pronostikoa egingo dugu, Laso Iztueta Peña Albizu, Laso eta Iztueta ikusten ditut favorito, Ezkurdia Zabaleta altuna Rezusta Ezkurdia Zabaleta, Laso Iztueta Ezkurdia Zabaleta finala, Laso eta Iztueta ikusten ditut Donostia Hiria torneo hau irabazteko. Gu ondoren Laso Iztueta Peña Albizu norgehiagokarekin itzuliko gara.